Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Biarritzera etorri gara. Karma taldeko lagunekin egin dugu hitzordua argitaratu berri duten Odolean dena disko ezagutzeko. Gaur, gurean, Odoletan dena, Karma taldea. Demora dugu falta, mendiak mugitzeko, arriskuak gainditzeko. Demora dugu falta, elkar maitatzeko, amodioa egiteko. Ez da utzuneok emango, ez dela ber iritsiko. Ez da utzula emango. Karma sortu zen beren ene buruan dola bizpairu urte, agian pandemia eta gero, ze Miguel eta Benjamenekin bagenuelako talde bat bitxiroreak deitzen zena, eta geroztik talde hori utzi ginen, eta zinezko gogoa banuen rock talde bat muntatzea lagunekin, eta hori, nintzen konposatzen Karma jakin gabe izan entzela, ez? Gero deitu nuen Miguel lehenik, gero Benjamin, eta hasi gehintuen errepikak eta 2023ko neguan, elgarrekin hiruak, kantu berriak muntatzen, eta geroztik aski fite joan ginen estudiora, EP baten grabatzeko. Musikalki energia handiko rocka lantzen du Karma taldeak. Hiruko moduan osatua dator banda, rock talde bat egiteko oinarrizko tresnekin. Hastapenetik egan ginuen, ikusi ginen, hiruak lagunak dira eta ginuen talde bat, janduen Zarantionek. Formatua hori zen, hirukotean egitea musika, joka, hirukotean eta potentea. Soinua intzekin, jakinez instrumentu bako txakukanen zuela garrantzi handi bat, eta hortaz segur ginen hastapenetik, nahi ginuen hori garatu elgarrekin. Hori da, eta gauza da ez dira bi gitarrarik, beraz basua behar du leku importante bat hartzen, eta horregatik baditut pedala batzuk, lekua hartzeko. Bai, hori da, rock energikoa, zehatza, aski maite dut esali hori, ze azkenian hori da, hirukoteak dira eta bakotsak badu bere garantzitsua eta gure partetan, gure instrumentuan zinez izan behar dira nahiko zehatzak eta energikoak. Beraz, bai, energikoa, potentea, zehatza, ez dakit, ondo. Gehienik entzuten duguna da joka eta erranduen Zarantionek zehatza, baina badugu kantu bat ere izanena Sotina, eta hor da gehiago kantu progresibo bat, badu beti bere indarra, baina emeki emendatzen da, garatzen da, melodia ere, koruek badute beren garrantzia, eta beste gauza batean sartzen dira. Gitarra soinu indartsua da taldearen ezaugarrietako bat. Antionen ardura da hori, eta amplifikadore eta gitarra anitz erabiltzen ditu horretarako. Aipatzeko gitar parteak bakarrik jotzeko parteak dira, esan nahi dut ez dira izan gitar erritmo bat, eta gero ez dakit solo bat edo, dira bien nasketa. Eta gero soinua aipatzeko gehiago ditut bi ampli, bat Fender Hot deitzen dena eta oso soinu bero batekin eta oso borobila. Eta bestea daukate Laboga ampli bat Marshall kabinete batekin
eta hori da gehiago soinu indartsuagoa eta zinez kasi distorsionatua deia astapenetik ez. Eta gero erabiltzen ditut nahiko pedalak, eta ditut gitar desberdin batzuk, ze akordaje desberdinetan, eta daukat Fender Telecaster custom bat, eta Gibson ES bat ere, eta hortan ere moldatzen ditut ene parteak. Bakarrik izaiteko nahi. Benjamin da taldearen basu jotzailea. 5 soka erabiltzen ditu horretarako, eta taldeak behar duen base sendoaren oinarria marrazten du. Bai, basu hau aspalditik badut. Eta beti 5 sokarekin jo dut. Beraz, okrela ikasi dut basua. Eta gero soinua aipatzeko duela bizpairu hilabete egin dugu egonaldi bat. Eta bereziki soinua lantzeko. Zentaz banuen Mark Bass ampli bat. Eta soinu ona bazuen, baina niretako S-rock hainitz. Eta beraz entxeiatu dugu beste ampli batekin, Ampeg. Eta entxeiatu dugu eta konparatu ditugu soinuak, bizpairu orduetan. Eta orain Ampegekin dutzen dut. Miguel da taldeko baterijolea. Kolpe zehatzak jotzen ditu, makil kolpe jostari eta bortitzak uztartuz. Maite dut interesanta dela, gero gure errora dugu bateria jole gisa tempoaren atxikitzeko, hiruak dugu errora hori. Baina bateriak perkusioa emaiten baitu. Baina gero ere gure jola da, pixka bat musikaren arabera aberastea, musika eta kantua. Baina beti musikalitatean, ez teknikaren gatik, horien behiatute zartzea, zenta nahi dut hori egin. Eta gehiago kantuak galde egiten hori, orduan hori zerriko dut. Bide azkarra egin du Karma taldeak. 2 urteko epean entsegu lokalean kantuak sortu, estudioan grabatu eta hauek zuzenean taularatzen ari da banda. Denik errepikatu, gero joan gira grabatzera bastidan, Patrick Fischeren estudioan. Eta horren ondotik atera dugu gure EPA eta eman ginen gure lehen kontzertua 2023ko ekainean. Bai, izan da pixkat azkenean diska hori izan da guretzat pixkat gure pasaportea. Lehenago ez baginen kontzerturik eman dugu gure lehen kontzertua justo atera den egunean. Eta bai, hori azkenean pasaportea iruditzen zait. Bai, gira idazki nituen bost kantuak, kasik 4 kantuak, eta 5. azotina elkarrekin idatzi genuen. Baina bai, beste 4 ziren pixkat, aipatu dut Karmaren astapena, ene espirituan, eta horiek ziren ene lehen minak, bai, eta hori.
Grabaketa Bastida herrian egin dute, Lapurdin bertan. Taldekide guztiek batera grabatu dituzte tresnak, eta taldearen lehen kantuak biltzen dira grabaketa honetan. Bastidan, Lapurdin, Patrick Fischer eskutik koiztu dugu pixka hori. Oso kontent, oso pozik, ze azkenean errespetatu zuen gure nahia, edo gure nahiak, eta egan nahi dut preseski energiaren aldetik grabatu genuen zuzenean, ez bakotsak bere aldean banaka, taldeka grabatu genuen, eta hori zinez importanta atseman genuen alde hori atxikitzea, biztan dena gero botzak pixkat aparte, hori zen gure garrantzia. Gero pixkat zaila da, zenta ez da akatsarik egin behar, ez hainitz. Zenta ez duzue mila aldiz zure partea berriz egiten ahal. Baina gero atxikitzen du energia, rockeko energia. Geratzen dira peto batzuk, ongi zabaltzen baduzu belarria, geratzen dira peto batzuk, baina ez dira. Ez dira, entzuten dira, baina ekartzen dute ere energia hori, bakizu, eta erraiten dugu charma. Azkenean negatik iruditzen zait, perfektua dena ez duela sobera charma ikez. Maite dituzdan gauzak, dira justoki kontrarioa, imperfektuak geratzen diren gauzak. Eta bereziki jokan. Bereziki jokan da bizitsuago. Demora dugu falta, gure hizkuntzak ikasteko, ez eta Hitzetan ez dago norabide zehatz bat. Taldekideen eguneroko gogoetak biltzen dira bertan, modu askean. Azkenean dira gai aski introspektiboak. Jana idut, dugu biztan dena amudiozko kandu bat, dugu gogoetak ez, eguneroko gogoetak aipatzen dituzte kantu horiek. Adibidez Orbela kantuak aipatzen du gure herri puskak nora desagertzen diren gure inguruetan, eskualegian, baita ere beste eskualdeetan noski. Eta ze garantzitsua den haien atxikitzea, mantentzea eta sustengatzea preseski. Beraz, dira gaiak. Zuzeneko emanaldietan disko osoa jotzen du taldeak, bai eta argitaratu gabeko zenbait kantu ere. Guztiak taldeak sortuak, bertsio edo kantu moldaketarik gabe. Hey, gizontxo zertako enpresa, eman azazu minutu bat, zertako itxura zalatzen aizira, ez zitela beldurtu eta zauriunat. Hey, nora zoaz orain, begira nora diren gure bazterrak, herri puskak faltarik dugu, anartean zertatzinen zu. Eko, bautei, zirean, ez duzu ikusten Orbela. Bost kantu horiek jotzen dugu eta beste bost kantu ere orotarat. Ordu bateko gutxi gora bera kontzertua maiten dugu. Ditugu beste kantu batzuk ez direna agertzen dizkan, sorkuntzak ere, biztanena, eta maiten ditugu ere zuzenean. Hori ere izan da nire buruan aski importantea, esatea, behar dugu ez dakit ordu bateko zeta egin, zerrekin ez, ejan duzun bezala, 20 minutuko diska batekin ez da aski. Aipatzen aldituzu gauzak, bromak esan, ez dakitzen, baina ez nuen sobera bertsiorik egin nahi. Lehenengo proiektuetan bertsioak egiten gintuen, eta mundu hortatik ere ateratu nahi nuen osoki.
Beraz, horrela lanera, idazkerat, izan da prozesu aski zabala eta aski luzea, azkenean. Beste kantu batzuen idaztea grabatu ondoren ere. Disko argitaratzarekin batera eman zuen lehen emanaldia taldeak. Orain, bidea egitea dute asmo, gaztetxe zirkuitutik agertoki handietara. Lehen kontzertua eman ginuen 2023ko ekainean, Dona Martirin, eta gero ukan ditugu esena politak, jo ginuen itxasuko bestetan, arra bestetan, eskan Kristo taldearek ilan, aizkitzeko bestetan ere, zeham aizek ilan, Durango bazokan ere aizan ginen, presentatzeko gure EPA eta hotxenean, horren ondotik. Eta ara, hor beste kontzertu eder batzuk ere etortzen dira horten, eta narra segitu. Bai, gaztetxeetan, dira, ustez, gaztetxeetan energia bada beti eta maite dugu jendea urbila izatea. Eta baina nara ere, maite dugu ere esena politak soinu on batekin eta guretzat erresagoa da soinu on bat dugunean. Eta gero musika indartsu bat da, eta beraz soinu on bat ukaitea biziki importantea da. Gitarra indartsuak eta bateria. Azkenean hori da, baldintzak biziki importanteak dira, izan daiteke bai esena tipi baina bero batean, edo handia eta hotza, ondo entzuten bazila eta jendea hor badago, kristona. Gero karma onditzen ari da, beraz, egan nahi dut, tipiak gira oino, biztan dena, baina agian onditzeko esena, gaztetxeko esenak ontsari da. Odolean dena izena darama debuteko diskoak, eta izenburuak argi erakusten du taldearen joera. Lana sarean entzun daiteke plataforma digitaletan, bai eta CD formatuan eskuratu ere. Lehen diskak gizaz, Odolean dena titulua, uste dut dena bada tituluan ez. Dena dago tituluan zer dugun odolean, talde diska hori eta talde horren sortzeko gogoa, joka egitea, musika egitea, lagunekin denbora pasatzea, eta hori da diska hori odolean dena, bakotsak badu berea, baina gurean hori zen. Eta gero diseinuaren aldetik nahi genuen atxiki odolaren irudi hori, baina izan gabe, gogorra izan gabe. Eta azkenean gure Ani Etxepare lagunaekin lan egin genuen diseinuarentzat, eta berak atxeman zuen ideia hori, eta azkenean argazki bat da. Eta nun ezagri dugun ur baso batean tinta. Eta emaiten du pixkat odolaren itxura hori. Pixkat karmaren bi aldeak, hor alde indartsua eta pixkat progresiboa. Arain uste zertan da? Bai, karmaren diska entzun daiteke plataforma guztietan ez, Spotify, Deezer, ez dakit zer. Gero daukagu ere Facebook, Instagram orrialdeak. Eta gero kopia fisikoaren eskuratzeko nire ustez Bandcampen bidez argiena eta errezena. Nahi bauzie eskol kultura, iparraldeko kultura eta autoprodukzioa sustengatu, nahi daude. Baina ez dut Aurrera begira zuzenean jotzea dute asmo nagusi. Iparraldean bidea egiten ari dira, eta bide horretan hegoaldean aritzea dute helburu. Aurtengo ondoko hilabeteentzat jandezala zuzenezkoa eman, eta posible bada ere hegoaldean sartzea, okaiteko para dago
balin badugu joango gara gogotsu. Guri gustatuko zaigu aurten, ustez eta beste urten dako ere kontzertu pila bat egitea. Albezin bat jotzea eta partekatzea gure musika pertsonekila. Eta geroko diska bat, ez dakiz, bira bat, agian, eta antzokien bira bat, eta luzaz bizi dadin Karma proiektua.